taldea ez dago enpleguari eusteko borrokan atzera pausorik emateko prest. Atxo, langile talde bat San Lorenzo elizan sartu zen 24 orduz barualdi bat egiten, euren lanpostuak defendatzeko helburuarekin. Gaur, langileak Nafarroako Parlamentura eraman dute euren borroka. Azke bi asteotan jasotako 18.427 sinadurak entregatzeko. Orain, klase politikoaren txanda da, hitzetatik ekintzetara pasatzeko eta lantegian lan egiten duten 429 pertsonei alternatiba bat eskaintzeko unea da.